egin zuten makrosumario bat, andena sartzen ginen, eta orduan denak entozen olabait esateko, ba, iturri beretik, ez. Orduan dena da eta, orduan dena da eta, berdin da egunkari bat egiten ibili, edo nazioarteko harremanetan ibili, edo zera, orduan hori horrela izan zen, eta nik uste dut aprobetsatu zutela, zaku berean dena sartzen gintuzela, eta hasieratik bueno, edo genekien, nahiz eta lagunak beti izaten ziguten, ez ero sartuko, zera, hula burra izango da, eta beste, baina bertan geundena bere, lasterrena bere, ohartu ginen, kartzelako bidean geundela. Hore bikoitza izan zen, administrazio kontseilua daitu nindutenean, ba, hori izan. Eta, klaro, nik, eske, zuk gauza bat benetan maite duzunean, gero maitatzen duzun horrek zerbait eskatzen dizunean ezin duzu ez esan. Eta orduan, nik, konbentzimentu osoz joan nintzen, ba, zerbait lagun nezakeelako, ba, kasetari izan, etxea ezagutzen nuen, eta bar. Eta orduan, ba, egin izan da, nik uste dut Euskal Herrian, ba, mugarri bat, prentsa idatzian eta abertzaletasun eta eskualtzaletasunan zera. Hasieratik veterano batek esaten zidan, hemendik kunplituta ateratzen gaituk. Eta nik horre onkitu ninduen lehenengo egunetik, eta nik uste dut hori betetzen ari dela. Denak ateratzen gara, gaixo batzuk atera dira, hiltzeko, nolabait esateko, eta bar orduan, nik uste dut, jendea posten da presoak ateratzen direnean mana-mana, baina ez dakit gogoeta egiten dugun denak beteta ateratzen garela, ez? Eta horrela aterako gara denak, eta aterako direla denak, baina ez zan hori kontua.